La Salle ikastetxea ezagutzen duzu? Ez? Ondorengo bideo honetan, gure heziketa proiektuaren oinarri batzuk azalduko dizkizugu. Batez ere, gure haurrezkuntzakoak. Erne! Ikasketa kooperatiboa. Azken urteotan, ikasketa kooperatiboaren aldeko apustua egiten ari gara. Goazen historia pixkat egitera. 2000 urtetik aurrera, DBH-en taldelana sustatzearen aldeko proiektu batekin hasi ginen La Sallen, Sein izenekoa. 2012garren urtean, La Sallen ikasketa kooperatiboa etapa ezberdinetara zabaltzea erabaki genuen. Ordutik gure ikasleekin hortan gabiltza. Baina zer da ikasketa kooperatiboa? Hori ez da berria. Nik eskola garaian ere taldeka egiten nituen lanak. Bai, baina hori talde lana da, ez modu kooperatiboan lan egitea. Ikasketa kooperatiboaren helburuak hauek dira. Lehenengoa, denok parte hartu behar dute, bakoitzak ahal duen guztia emanez. Bigarrena, denon ardura da beste taldekideek ere ikastea, elkarri gauzak azalduz. Eta nola egiten duzue hori? Talde heterogeneoak eginez, hoberen laguntzen dutenak, laguntza behar dutenak eta bestelakoak nahastuz. Talde sentimendua sustatzeko kohesio dinamikak eginez. Bakoitzari rol bat emanez. Denak dira zerbaiten arduradun. Egitura kooperatiboak eginez. Orri birakaria, arkatzak erdira, bikoteka lana, zenbakidun burua, denok erantzuten dugu, bat bi lau. Eta zeintzuk dira lortzen diran onurak? Taldeko lana sustatzea, inklusioa bultzatzea, motivazio altuagoa eta kontzeptuak modu esanguratsuagoan bereganatzea. La Salle programak. La Salle ikastetxe guztietan propioak diren programa batzuk daude. 2 urtetik 18 urte bete arte lantzen direnak. Ulises, estimulazio goiztiarreko programa, konexio neuronalak areagotzeko eta beste arlo ezberdinak garatzen laguntzeko. Ara, izaten ikasteko. Barnetasuna lantzeko, sentimenduak, emozioak, gogoetak landuz, erlajazioak eta gorputzaren kontzientzia bultzatuz. Krea, sormena sustatzeko. Eta beste etapetan gainera, Sein, Irati, irakurketa eraginkorra eta abar. Irakurketa idazketa. Konstruktibismoa. Irakurketa eta idazketari enfoke konstruktibista ematen diogu. Umea da bere ikasketaren protagonista. Egunerokoan lantzen dugu, beraien izenak landuz, zerrendak pasatuz, arduradun bakoitzak menua bere erara idatziz, eta testu mota ezberdinak landuz. Ipuinak, errezetak, egunkariak. Zergatik deitzen zaio enfoke konstruktibista? Ba ezagutzeak eraikitzen doazelako. Dituen ezagutzetatik abiatzen da eta eguneroko lanketa motibagarri eta praktikoetatik, pixkanaka, tatxan, ia nahi gabe eta oso motibatutak, irakurketa eta idazketa konbentzionalera iristen dira, bakoitza bere erritmoan. English. Ingelesa 4 urtetik aurrera lantzen hasten da. Batez ere ipuin eta abestien bidez modu atsegin eta dibertigarri batean. Geroz eta garrantzi handiagoa hartzen ari da. Ingeleseko arloaz aparte, beste ikasgai batzuk ere hizkuntza honetan emanez. LH-en adibidez, Arts eta Science. Psikomotrizitatea. Psikomotrizitatea azaltzeko txanda. Psiko zer? Psikomotrizitatea heziketaren filosofia bat da. Mugimenduaren bidez pertsonaren garapen fisiko, psikiko eta soziala ahalbidetzen, errazten eta suspertzen duen gaitasuna da. Bueno, psikomotrizitatean haurrek jolastu besterik ez dute egiten. Ados, baina jolas librearen bidez, haurrak barneko eta kanpoko mundua sinbolikoki adierazten du, Eta bere fantasia, beldurra, zailtasuna, sormena eta abar azaldu eta lantzeko bidea da. Eta irakasleak zer egiten du? Behaketa eta saioa fase ezberdinetatik gidatu. 1. Hasierako agurra. Umeak banan-banan agurtu. Bigarrena, fase sensorio-motorra. Goma espumako blokeen harresia bota eta nahi dutena egitera. Salto, korrika, txiribuelta. Hirugarrena, fase simbolikoa. Oihalak eta palitrokeak uzten zaizkie, joku simbolikora gonbidatuz. Laugarrena, errepresentazio fasea. Beste modu batean sentitzen dutena edo direna errepresentatzeko plastilina, marrazkiak. Eta azkenik, bukaerako agurra, banan-banan agurtzea. Gure ikastetxean haur hezkuntza osoan lantzen dugu, 2 urtetik 5 urtera arte. Askoz gauza gehiago ditugu zuri eskaintzeko. Gure ikastetxeari buruz gehiago jakin nahi baduzu, gurekin harremanetan jarri. Telefonoz, e-mailez, gure ate irekien egunera etorriz, ez galdu bertan ezagutzeko aukera. Mila esker eta laster arte!